Begira, nire abze etxetxo ederra. Ara. Ai ez, nire abze etxea desagertu da. Maria, etorri ona. Barkatu. Eva, lagunduko dizut letren kutxa guztiak bilatzen eta zure etxetxoa eraikitzen. Ados. Letra ikusten dut, baina nola iritsi naiteke? Ez. Ez ibili mahaian, Eva. Okay. Letra aurkitu dut. Letrak. Ideia bat dut. Letra B, C eta D aurkitu ditu. Agian nire blokeak hemen egongo dira. Itxaron, nire letren kutxa hemen dago. Hemen dago. Hemen dago. Letra E eta F aurkitu ditut. Hemen zaude. Zer gertatzen ari da? Zergatik mugitzen da? Ai, ez, gelditu. Zirrara bat sentitu dut. Ikusi dezagun arroba saskiaren barruan. Yes. Ikus dezagun barruan kutxarik dagoen. Ikus dezagun kutxa honen barruan. Eta gehiago ikusten ditut. Lau letra, hainbeste. Ez, non daude letra. Ez da bilatzen ari naizena. Ikus dezagun hozkailuan. Ez. Non egon litezke. Begira, aurkitu ditut. Hemen daude. Letra K eta beste bat. Eta P
B eta K. Begiratu dezagun atzeko eserlekua. Oh? Banekien hemen egongo zirela. Bildu ditzagun blokeak, baina lehenik goza dezagun. Maria, ezin duzu hau egin. Atera orain. Barkatu. Aita, bloke horiek biltzen saiatzen ari nintzen. Ah! Txe! Oh, begiratu ditzagun jodiak barrutik. Uste dut ez dagoela ezer, baina hemen aurkitu ditut. Oh, bi daude, U eta B. B letra bat, aurkitu dut, eta U. Oops. Aita, ondo zaude. Hau bilatzen ari nintzen. Kaixo, Maria, azkenik. Azken letrak. O. Eta I. Bai. Aupa, eraiki dezagun zure ABC etxearen gainerakoa. Bai, Maria, uste dut letra bat falta dela. M, A baiz letra. O, begira hemen zegoen beti. Ongi, amaitu dezagun hau. Nire jolastokia ederra. Eskerrik asko, Maria. Ez dago zergatik. Ai, ez, gure jolastoki ederra. Non joan dira gure letrak? Aurkitu behar ditugu. Wow! Begira, letra F jarrai diezaiogun. Oh, zer da hau? Oh, alfabeto popi. Pompak ditzagun puxikak benetako bizitzan. Ez, oso ozen egongo da. Joan zaitez eta itxi belarriak. Ados. Ah, oso ozen. Oraindik ez dut hasi. Ados. Oh, Zer, ez zen beldurgarria izan. Nire txanda.
letrak. Goazen. A, B. C. Goazen. A, B, C. Mesedez, lagundu letrak aurkitzen. Lagunduko dizuegu, baina lehenengo ebatz ezazue puzzlea. Ongi, goazen puzzlea ebatzi. Uste dut, arrosa honek arrosa honetara doala. Saiatu gaitezen. Txerria da. Iban, jarri hemen. Ados. Eta hau azkena izango da. Bukatu da. Jai. Jai, Puzzlea bukatuta dago. zer gertatzen da? Hemen dituzue zuen letrak. Oh, eskerrik asko benetan. Sorte on, lagunak, agur. D, E, G, H, I. Aha! Goazen. Aurkitu dut. Oso dibertigarria da. Lagunak, misio garrantzitsu bat dugu. Alfabetoaren letrak guztiak aurkitu behar ditugu. Zer egiten ari zarete? Ah, lagunak marrazo bat da, kontuz. Alde hemendik marrazo. Goazen. J, K, L. Arrapa dezagun. Bildu ditzagun eraztun guztiak beren tokira. Hau izan daiteke lehenengoa. Aha! Aha! Uste dut ez dela zuzena. Ez oker dago. Aha! Ez, hori ere oker dago. Putuna. M,
Mem, non dago gutuna? Iban, ireki dezagun. Bai, hala da. Kaixo. Kaixo. Non dago gutuna? Non dago gutuna? Barruan zerbait dago. Mutilak etorri hona. Ireki dezagun. A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, H, I, etas. Gutuna. Polita da, baina ez dugu hau behar. Ez dago ezer. Zerbait aurkitu du. Ez kezkatu, Dasha, ondo dago. Gutunak aurkituko ditugu. Iban, Trampa egiten ari nintzen. gutunak aurkitu behar ditugu. Ongi da, hau da nire azken aukera. Gutunak. T U V Pf, letra barruan dago, goazen. Non daude gutunak. Aurkitu dut. Gutuna daukat. W X Y Z Fff, letra falta da. Utzi. Alfabeto baten itxura du. Begiratu dezagun zer dagoen barruan. A, aguakatea. Gustatzen zait aguakatea. Eman hori. B, balon. Urdina. Gorria. Ostadarra. Putz egin diezaiogu.
ditzagun igerilekuan. Whoa. Sei, cat. Begiratu dezagun. Yeah! Woohoo! D, duck. Woohoo! Yeah. Whoa. Zer da, hau. Fair for fighting. ¿Qué clases? Yeah! Woohoo! Whoa! A hammer. Wow. Ice cream. Izoskiak. G jellyfish. Wow. Medusa. Whoa. Cookies. Yeah! Musu. The lobster. Woohoo! Yeah! Mickey Mouse. Huh? Yay! And noodle. Yeah! Octopus. Whee! Olagarroa. Panda. Quarter. R ring.
arazoa, bai. Toilet. Bat, bi, hirugarren. Irabazi dut. Ai, ez. Ufo. Volleybal. Voleibola. Whoa! Yeah! Ooh, Wally. Woo-hoo-hoo! Yeah! Wally, nire laguna. Seiskia. Oh. Arrautza. Oops. Iok. Zoologikoarako sarrera. Alfabeto animalia. Kaixo, umeak, zein da zuen animalia gogokoena? Non daude animalia guztiak? Ideia bat daukat. Jar dezagun ABC puzzlea elkarrekin. Ongi. Halo? Aupa, benetan funtzionatu du. A. Angolako jirafa. B. Zuhaitz igel karrankaria. Ring ding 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 ding, ring ding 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 bam bam bam. Sí. C. Oiloa. Oiloak maite ditut, dantzatu dezagun elkarrekin. D. D. Txakurra.
arranoa. Halo? Flamenkoa. Wow, flamenkoa. G. G. Danimarkako txakur handia. Vaya. Ta. Mugimendu politak, hipopotamoa. Hipopotamoa. Iguana. Aupa, zein handia. Tiae. Jaguarra. Wow, jaguarra. Cat. Katangako leoia. Aupa, leoia. LOL, otarraina. Otarraina, bikaina. Ilargi arraina. Bat, ilargi arraina. Bigarren. Hirugarren. Newtonen perikitoa. O. Obey. Pei. Pi. Pterodactiloa. Sua. Ta. Kindi panda. Aizu, pandak oso politak dira. Untxia. Irritsua. Irritsua. Te. Triceratopsa. Oso ondo, triceratopsa. Nor da hau. Ez ezaguna. Ver.
V. Zai beltza. Vale marroya. Tah. F. Shauhaurus. Wow, Shausaurus. I. Y. Yorkshire Cherria. O. Cherry arrosa. S. Zebra. Ikas dezagun ingelesezko alfabetoa. Wow! A. Ambulancia. Okay. B. Batmobile. C. Cabrioleta. D. Drifteatzeko skoterra. E. Ondea máquina. F. Forklifta. G. Golf autoa. T. Zaldi eta gurdi. I. Izozki kamioia. Zuk nahi duzu. G. Jet ski. K. Kayak.
Lo kamioia. Motorra. Egunkariak eramateko orgatila. Off-road ibilgailua. Polizia autoa. Zu gelditu. Quad motoa. Roller coaster. Scooter. Erosketa gurdi. Oh, hemen zaude. Traktorea. Unicornio autoa. Albaitari mugikorra. Wow. Wow. Escorga. Zez, eguberriko lera. Zer dago barruan? Bai, hau zen faltan zegoen. Goizegi da gabonetarako.
ari zara. Benetako belaontzia espero nuen. Soul trena. Hau da azkena, irekiko dugu. Bai. Alfabeto kamioia.